Jon, gaur bereziki nahiko genuke zurekin Euskararen biziberritzeari buruz jardun eta hitz egin. Badakigu Euskaltzaindiak baduela talde bat horretan ari dena, eta zu talde horretako kide zara. Zein da Euskararen biziberritzearen aurrean edo gainean talde horretan egin duzuen gogoeta nagusia? Izan da azken 3-4 urteko ariketa bat, ariketa kolektibo bat, eta ariketa honen zentzu nagusia izan da bizioa da, etorkizun ikuspegia. Ez da mendiko 30 urtera, nun egon nahi dugun eta nun egon gaitezken, biak nahastuta, ez da? Nun egon nahi dugun bakarrik pentsatzea erresa da. Nun egongo geran pentsatzea ere, askotan zoritxarrez erresa da, ez da? Baina, nun egon gaitezken nahi dugunarekin eta realitatearekin nahastuz bizi hori ekoiztea, nik uste hori dela komunitate batek edo oroar kolektibo batek, txikien elkarte batean edo egin behar duena bizio lana, ez? Ikusten genuen, euskararen egoera honetan gauza asko falta dira, baina falta den gauzetako bat hori da, ez da? Ez dakit bizualizatzen dugun, nun ikusten dugun komunitatea gomendiko eta marrurtera. Zer espero dugun, zer nahiko genuken, zer gertatuko dela uste dugun, eta guzti horiek nahaztuta, lana da pixkat bizioa, ekoiztea eta hortan ari gara. Oroitzen naiz horri buruz, orain dela, hori eta gauza gehiago, galdeketa batzuk egin zirela gazteen artean ere, Iruña aldean oso okerrez banago, eta denek esaten zuten, hemendik 50 urtera Euskara bizirik ikusten zutela, inolako zalantzari gabe, baina gero erabilerari buruz galdetu ezkero, esaten zuten ez zutela bereziki erabiltzen. Ez dakit kostiente ote garen benetan? Bai, zaila da, eta gaina ni baino jende egokiagoa badago, esateko momentu enten Euskararen diagnostikoa zein den, ez da, hori zenbakiak aztertzen dabiltzanak, soziolinguistiko klusterrean, jaurlaritzan eta gobernuetan, Iñaki Urrebaso bezalako pertsona bat, nolabait, oso analizi zabala daukana, ez da. Orduan, egoera komplexua da, eta baditu alde honak eta indarguneak baditugu, eta egin dugun ibilbidea handia ere izan da gauza batzutan. Baina olguneak ere bai eta mehatxuak ere bai, eta gaur egun usteot esan litekela danaren laburpenarekin eta danok ez gara ados egongo, zenbateraino gauden ondo, zenbateraino gauden gaizki mehatxuak zenbateakoa diren, hor nabardurak egongo ditezke, baina irutzeit iristen ari garela konsensu batera, ez dut esaten Euskaltzaindian, ez dut oro har, ez Euskaren inguruko eragileak eta baita ere behar bada alderdi politiko garrantzitsu batzuk ere bai, erreakzio handi bat behar dugula. Aste honetan esnatu ala liburu aurkeztuko dute Iñaki Urrebasok eta Garikoitz zerak, ez da? Eta, hau da, esateko era bada, espabilatzen dugu erreakzio bat antolatzen dugu orain, eta ez erreakzio simboliko bat, baizik eta erreakzio politiko bat eta erreakzio sozial da zibil bat antolatzen dugu orain, belaunaldi honetan, edo atzera hasiko gara, eta gauza batzutan atzera hasita gaude, ez batzutan ez, eta baina momentua oso serioa da, eta oso delikatua da, ez da, baina, hori hartu dezakegu alaitasunez ere, ez da hori da, medikutara zoazenean bezala, ez da, esan dezaizuek eta tumore bat dukazu. Etorri zaitezke ala ere, ala, esan di tumore bat, baina, omen da itxarra, eta kimio pixka hartu, eta etorri zaitezke alai, baina ezin duzuna egin da, diagnostikoari trampa egin, ez, diagnostikoa da dena, ez da. Eta diagnostikoa, kezkatzekoa denetik du, ez da, baina serioa. Kezkatzekoa da. Diagnostiko horretan sartu aurretik, irudi bat edo EITB dataren analisi bat edo emaitza bat datu batzuk erakutsi nahiko genizkizuke, hazkundeari edo ezagutzari, hobeto esan da ezagutzari buruz, Euskararen ezagutzari buruzko datuak, eta datu honek esaten duenez behintzat, ezagutza hori bikoiztu eginda, ez da, 1989an ehuneko 28 zen Euskararen ezagutza, eta 24an ia bikoiztu eginda, 35 puntu egin du gora. Horren aurrean zein da egiten duzun irakurketa? Zein da, herri honek egin duena ikaragarria dela. Eta munduan azken 50 urtetan eskubeteko behatzarekin kontatu litezkela, eta zorratzen dira behatzak. Esku batean, atzak, azken 50 urtetan estatu propiorik izan gabe, gure kasu edan bezala, haien hizkuntzaren galera alderantzikatu eta indartu duen kasu bakarretakoa garela. Eta hau egin dela hegoaldearen ikuspuntutik, neurri handi batean frankismo betean hasita,
hirurogehigarren hamarkadan. Beti ere aurreko euskal pizkundearen, oldearen txingarretatik abiatuta, ez da. Baina belaunaldi horrek asmatu zuela, euskara batua sortu behartzela ikusten, ikastolak sortu behartzela ikusten, gau eskolak sortu behartzela ikusten, eta orain jasotzen ari garen frutuaren hazia ere egin zutela gurasoen belaunaldiak, ez da. Izan zutelako amets bat eta egin zutelako nolain mutazio bat haien mentalidadean, ez. Orduan horren aurrean zer? Horren aurrean, poza, hau dana egin du herri honek. Eta meritua ez da ez politikoki batzuena, ez gobernuan egon direnena, ez gobernutik kanpora gelditu direnena, ez da jende asko eta askorena. Euskaraz ikasi duen jende guzti horrena. Ez familian euskara ikastera aurra bialdu duen jendearena, milaka langilerena hezkuntzan eta meritu asko eta askorena da, ez da. Orain da garaia ikusteko, hau denon artean egin dugu, askoren artean egin dugu, ez da, baina hemendik aurrera zer, ez asmatuko aldugu berriz elkarrekin lan. Erronka berriak ere baditugu, besteak beste, eta aipatzen delako, aterako izut gaia mai gainera, migranteen egoera, ez da, euskara inklusiorako tresna izan daiteke, Jon? Asmatzen dugu horretan? Ez, nik uste ez dugula asmatzen, baina izan beharko lukela. Oraintxe horiotik nator, baino bat hartu berri dute zuen. Ni bai gaur itxura hona zen nukala. Itxasoko kutsuakin nator. Bizi berrituta etorri zara, ezta? Eta, nango moilan ikusten dira, Senegaldarren ume beltzaskoak elkarrika. Berez egin daiteke, ezta? Beste kontua da, askotan euskaldunok zehagiak ere bagara, ezta? Eta zenbakiak ere ikusi behar ditugu, ezta? Momentu enten euskararen komunitatea dagoen egoeran, modu osasuntsu batean zenbaterainoko migrazio oldea erakar dezake, eta pentsatu behar dugu, herri moduan ere, zer nahiko genuken, zer egin dezakegun modu osasuntsu batean, zer gainditu gaitzakeen, eta bar, ez da. Baina luzet hori lan hildo oso interesgarrietako bat dela, batetik gure herriaren eredua pentsatzea. Eta bestetik, hau ez da, nik hori ikusten duanean, esate dut, hauxe da bide honetako bat, ez da. Kontua da, Jon, dena ez dela horrela, ez da? Esate baterako, euskara sistemari aurre egiteko, hizkuntza gisa edo ikusten zen orain dela denbora asko, frankismoaren garaian, esate baterako, gaur egun euskara sisteman badago, zorionez, baina askok gaur egun horretarako hizkuntza hutsa ikusten dute, sisteman baizik ez dute ikusten. Bai, nik uste zentzu hortan kontakizuna da, azkenean gure buruari zer kontatzen diogun, zein diren guk egiten ditugun irakurketa eta ametsak, eta zein den horren matriz nagusia, ez hori da zerbaiten aurrean daukon kontakizuna. Eta euskararen kontakizuna zein izan da 60 urte hauetan, zeatik sortu ditugu ikastolak eta egiten ari den guztia, ez da. Gutxi gara bera nik uste 4-5 elementu izan dituela kontakizun horrek. Bat, euskararen balioaren kontakizuna, euskara baliotsua da, geurea da, herri egiten gaituena, zaharra, dana dela, ez da. Bigarrena da biktima kontakizuna, hau zapaldu egin gaituzte. Hirugarrena etorkizun kontakizun bat, gure seme-alabak euskaraz biziko dira, eta euskaraz funtzio guztiak beteko dituzte, hori ametskeria bat zena garai baten. Eta beste bat zen justizia kontakizuna, hau da, euskara aldi berean badela gizarte hobe baten, herri justuago baten, balore berdinzalego batzuen mundu, justiziazko mundu baten parte eta garraio, zela baita esan da, zerbaitetik garai baten justiziaz iribuzko kantak euskaraz ekoizten zirenez, eta bestela bazun zerbait kontraesankorra, ez da. Orduan, guzti horren garraio izan da, horrek ekarri gaitugu ona, ez da. Kontakizun multzo horrek, zer gertatzen da? Askotan, gaur egun 15 urteko neskamutil bati ez diola balio. Ez derrigor sistemaren kontrako hizkuntza zelako, baina bai, sistemaren gauza askoren aurrean bestelako balio batzuk proposatzen zituelako euskarak, ez da. Baina gaur egun euskara jende askorentzat da sistemak eman dion hizkuntza zergatik. Beretzat sistema zer da? Eskola. Aur batentzat sistema eskola da, lehenbizi behintzat, ez orduan. Gauza asko dugu, baina baditugu elementuak, kontakizun berriak sortzeko elementuak ere baditugu. Gure ustez adibidez mundu kontakizun bat ere behar dugu. Euskara hizkuntza bada, baina munduan 6.000 hizkuntza o 5.000 hizkuntza baino gehiagoren kasuan dagoen hizkuntza bat da. Hor ze funtzio batetzen du euskarak munduan. Osea, baditugu diskurso elementu berriak, askoz gehiago ere sortzeko aukera, ez da.
baina, bueno, egin beharko dugu. Egin behar dugu eta egiteko asko daukagu, eta segurazki presari gabeko langintza edo plangintza bat jarri beharko dugu hor martxan. Jon, ze mezurekin amaitu nahiko zenuke gaurko elkarrizketa? Nik uste aukera baten aurrean ere bagaudela. Aukera baten aurrean bagaude, bereziki, gu pixkat zundatu dugulako, ez da, alderdietan, eta ikusi ditugulako alderdietako buru garrantzitsuak iristen direla gogoeta honetara. Alderdi batek esango balu, ez, hau ondo doa, eta guk egin duguna kristona izan da, eta beste batek ez, uste iristen direla honetara, ez hau da. Egon gaitezke desadoz, orain arte egin dugunaren kasua, gaietan, baina gauza batek egon gaitezke adoz. Eta da, gauzak orain arte bezala egiten segitzearekin, ez dugu aurrera egingo. Baina ez telebista mailan, ez prentza mailan, ez euskaltegien mailan, ez euskararen lan mundu mailan, ez hezkuntzan, ez inun, eta ez da estetika orokorren lehentasun ariketan ere. Bestelako ardatz sistema bat proposatu beharko litzateke. Jauzi bat baitere aurrekontuetan eta euskararen politikan ambizioetan. Baina gero txikian ere desberdinen behar ditugu gauzak euskal komunikazioa daukionez. Komunikazioa daukionez, ez. Telebistaren ojetxita. Gauza askotan desberdin egin behar ditugu. Eta zein den mezua? Gauzak desberdin egin beharrak resistentziak sortzen ditu. Eta ez politikariengan, nik nire ibili ditxo hontan, ez naizari politikariengan ikusten resistentzia gehienak. Euskal gintzan bertan ere badira. Bai? Sektorea daudelako, enpresa daudelako, eta hamarkada askotako gauzak egiteko modua daudelako, eta argazkia mugitzeak handia urduri jartzen duelak. Orduan, iruditzen zait dela denen aldetik momentua, bai alderdien aldetik, baina baita ere euskal gintzan antolatuaren aldetik, eta edabideen aldetik, eta informazioa manejatzen duzuenen aldetik, eskuzabalak izateko. Apura rebajatzeko gure sektarismoa, eskuzabalak izateko, eta nolabait maksima hau barneratzeko, baina ez besteari begira, bezik norberari begira, ez? Gauzak orain arte bezala eginda, ez dugu aurrera egingo. Ez dugu aurrera egingo. Jon Sarasua, mila esker, jarraituko genuke berriketan zurekin, elkarrizketa idatziak ere baituzu, norbaitek luze eta sakon irakurri nahiko baldu, aukera badu, mila esker benetan gurekin izatearren. Eskerrik asko, Jon. Eta laster arte. Horren arte, tokatuko gara beste nun baita. Bueno, hori Guba goazion, guba goazarontzat. Eskerrik asko benetan.